Bueno, ba, egia esan ni jaso nun uxuen mezu bat. Eta proposamena zen, ba, infografia bat itia, ba, pixkate gure generoa eta bertsolaritza uztartze zitun, ba, gure be, ba, gai horrekiko zehose sortzailea iteko eta zehose adirazteko grafikoki. Bertsolaritzak eukidun bilakaera hori adiraztia, ba, emakumen inkorporazio, berrinkorporazio hortatik eta genero perspektiba eta feminismoa bertsolaritzara ekarri izanak, bueno, sortu ditun aldaketa horiek biztaraztia zela, bueno, interesantena. Ba, iritze zaigulako bertsolaritza badaola bere burua birpentsatzen ari dan momentu batean, askotan jo izan da bertsolaritzako azkenengo iraultzatzat, 80ko hamarkadan barrokalaren belaunaldia deitu izan zaionarena, eta guri iruditze zaigu, ba, gaur egun gertatzen ari dan astinaldi hau, ba, badala orduan bestekoa, eta zimenduak mugitzen ari diala, joko zelaia bera idala mugitzen, eta ba, emakume bertsolariak inkorporatzeak plaza bera eraldatu dula, eraldatzen ari dala, eta aldi berean, ba, hau ez da bertsolaritzako mugimendu bat bakarrik, eta jendartean gertatzen ari dian eraldaketek ere laguntzen digutela emakume bertsolarioi plazaratzen, eta modu diferentetan plazaratzen. Eta hortarako, ba, atzera begirako bat indegu lehenago, ba, nundik gatozen, eta gu hemen eoteko bidean egon barri izan dian harri pausu horiek zeintzuk izan dian, ba, definitzeko eta hori grafikoki ikusi alizateko. Konturatu ginen beste, ba, izketan hasi ez, gure aldetik ze esperientzik genduzkan, ze mugarri zian gure bizitzan importantek izan zianak, ba, emakume bezala identifikatzeko gure burua bertsolaritzan eta saretze hori eman zedin eta konturatzeko bakarrak ez ginala eta ze puntu, ze bertso, ze momentu izan zian guretzako importanteak eta kontuatu ginen elkarren mugarri hoien berri ere ez geneukala. Orduan genekala sensazioa bat danok hasten ginela zerotik bezala, bakoitzak intzula bere ibilbidea zerotik. Ba, naiz eta edozein genealogia dan eraikia eta azkeneko 40 urte horietako historia kontatzia dan kontatzeko modu bat, ba, bia puntu bat izan zitekeela, ba, orain bertso eskolatan dabiltzan neska gazte horientzako, ba, ikusteko haien burua zerbaiten parte bezala eta ez beraien konexioak zerotik sortu behar izateko. Egia da gaur egun ere badagoela beste sare bat eta badagoela beste espazio batzuk igual bueno, ba, norberak ukatzeko hoien baitan gure garaian nola itzateko baino gehiago. Eta iragana bera berri interpretatzeak norbere autoirudia berri interpretatzera eramaten dula bat, ez? Eta orduan, ba, gau, guri esan ziguten iaia emakumezkoen bertsolaritza gurekin hasi zala, gurekin edo gure aurrekoekin, gu baino 8-10 urte zarragoak dianekin, ez? Eta ba, feminismotik erreskatatzen hasi geranean emakume bertsolariak, ba, mendeak inditugu atzera, eta orduan konturatzen gera, ba, lehenago ere ari zirela plazan, eta bueno, pixkat historian eta feminismoarekin askotan gertatzen den zerbait ez badirudi beti hobera goazela, baina ziklikoki desagertu izan gera edo desagertarazi izan gaitu sistemak, ez? Orduan, ba, infografiaren goialdean ahaztuak zigilu bat dago eta ikusten da, ba, mende bakoitzetik, ba, adibideren bat edo ekarri dugu, ba, zeintzuk diran, ba, guk esan izan dugu askotan, ez daukagula ez amonarik, ez izebarik, ez amarik, ez bertso moduan, eta bueno, ba, ez da egia, orainari gera ezagutzen, ez, nondik gatozen. Eta gero ja, ba, bertsolaritza modernoa edo deitzen dugun horretan, bertso eskolen sorreratik aurrera eman izan dian mugimenduak, bertsolari, emakume bertsolarion artean sortu ditugunak, bai pentsamendu aldetik, bai emanaldi, sorkuntza proiektu aldetik, kolektiboa bera sendotze aldetik, elkarre ezagutzeko, ba, ze importanteak izan dian, ez, ba, bertso eskolak hasteko, bertso udalekoak, alduntze bertso eskola, emakume topaketak, eta elkar bilatzeko inditugun 11 aleginak. Txakur gorriako irudigilek sartu ginen proiektuan erdin gutxi gora bera, eta politia izan da alde hortatikan behaiek idatzita zeuketen hori guztia iruditan pentsatzen astea. Eta lana izan da, baita, baita. Ideia guzti egin arten aukerak eta datin barri izan genuen, zer jarri letraz, zer pasa iruditara, eta hor talde lana izan zen ikuste denon arten
nik ikusten ditu igual gauza batzuk iruditara ezintziala eman, beste batzuk errexoa zaudela, batzuk garrantzi gehiago zauketela igual idatzita jarrita, eta beste batzui ba, porta duen ikela irudibidez. Orduan gauza batzuk pasagan ditu iruditara eta beste batzuk ez. Eta bide hortan kontura hugea bertxolaritzaz zenbat dan letra takoa, eta gorputzak ze garrantzia hartu duen hemen, eta bere presentzia handia dukela gorputzak.